Kaixo, atxaldeon denoi zemoz. Hola ikusita, zenbat eudala hau. Bueno, twister polasa prestatu, bale? Hortako, bida, hemen bakagu, tapetea deitze zaion horri, bale? Nik foliok erabili ditut, etxean ez da kolorez berriako horiek erabili ditut, bale? Gero, hemen, bale? Nire eskubi eta ezkerraldeko oina eta eskuak marraztu ditut, bale? Eta hemen, falta segura guri, zehar ruleta bada, ezta? Ba, honekin hasiko naiz osatzen. Bale? Eskubi aldeko oina eta eskua alde batean jarriko ditut, ezkerraldekoak bestian. Horaxe, diagonalean. Bale? Hauxe. Orain, kartak zertarako dira. Ba, jakiteko, bale? Zein oin edo esku jarri behar dugun ze koloretan. Bale, adibidez, urre kolorean nik erabiliko, kolore horia bezala. Bai? Kopak gorria izango dira, ezpatak urdinak eta bastoak berdeak. Bai? Orduan, kolorea orde berdinean jarraituz, jarriko ditut hemen. Zuek etxean, bat baino gehiago egon zatenez, bale? Pixkat ez da ibaiatu nola ingo ez zuten. Bale? Hemen, partaideak, aberrea belauna jarri izaketen, eukalondoak oiatu izaketen, ez erortzeko, bale? Zuek ez da ibaiatu aragoi. Ni hemen, bakarri nahonez, bai epaia, partaide izango nintzen bai. Bale? Bueno, ja, pixkat ruleta itxura hartzen nahi dela, horratza falta zaigu, bale? Ni boligrafo erabiliko dut. Tapak, adieraziko digu, ze koloretan jarri behar dugun, zein esku edo oi, bale? Hemen txerdinan jarrita gutxi gora bera, bale? Orduan, bi froga ingo ditu ni bakarrik, bale? Baina bakizu hemen, jokua bukatzen dela, lehenengoa erortzen dena. Bai? Ni bi froga ingo ditut bakarrik. Agerra. Xoa muituko, bale? Bestela muituten da. Horaxe, gutxi gora bera, adibidez. Ezkerreko eskua, horian jarriko dut. Bale? Horaxe. Agerra. Beste bat. Ezkerrekoaka, gorrian. Holaxe. Venga, hirugarren nengoa, bale? Holaxe. Bueno, biko urrea señalizatze dira, horrek esan nahi du, eskubikoaka hori eraman barretela. Bale? Holaxe. Bai? Bakizu hemen jokua bukatzen dela, pertsona bat erortzen danean. Mugitu atxian!